Kaixo, Xabi. Kaixo. Nik uste dut, momentu hartan ekintzailetzak eta berrikuntzak batetik bertigo pixkat eta bestetik ilusio pixkat sortzen zizkiatela. Harridura edo kuriositate horrek ere piztu zuela jendearengan galderak egiteko nahia eta esaterako komunikabideetan ere desente agertu da graduan zehar ikasleek sortutako proiektuak eta ikasle horiak ere. Eta horren ondorioz nik uste dut jendartean zabaldu dela ideia bat, lehin zer den adierazten duena. 4 urte horietan zehar, iruditzen zait, testu inguru desberdinen bitartez konpetentzia batzuk garatzeko aukera paregabeak izan genituela. Batipat esango nuke arlo personalarekin lotutako kompetentzia garatzeko aukera onak izan genituela eta horrekin geratzen naiz. Kultura desberdinetako personekin lan egiteko aukera eman zidan graduak. Erronkei aukeren prisma batetik ikusteko testu inguruak, baliabideak eman zizkien graduak. Ekonomiari nahi bada, ekintzailetzari akaso, ikuspegi sozial batetik eta akaso kooperatibo batetik begiratzeko aukera eman zidan graduak. Esango nioke existeko baterik. Egun bakoitzean, pertsona bakoitzak, testu inguru bakoitzak, ate bat, aukera bat, eskaini diezaiokela eta aprobetxatzeko. Eta baldin eta ateren bat itxi behar badu, ondo izteko, sekula ez dakigulako noiz zabaldu behar den berriro.